Haizea, itsasoa, eguzkia eta lurra. Etorkizun jasangarrirako gure aliatuak dira. Euskadik bere egin du Europako itun berdearen muina eta haren garapenaren oinarriak finkatu ditu. Helburua da krisialditik irtetea, susperraldi ekonomikoa bizkortzea, enplegua sortzea, eta transizio digitalean, energetiko klimatikoan eta soziosanitarioan aurrera egitea. Politika guztietan, ingurumen irizpideak integratuz, indartzeko aukera bikaina dugu, lehiakortasuna areagotuz gainera. Berotegi efektuko gasen emisioa murriztu, ekonomia deskarbonizatu eta klima neutraltasuna lortu behar dugu. Euskadik konpromisua du ingurumenarekin eta jasangarritasunarekin. 2030erako kontsumitzen dugun energiaren 20% berriztagarria izan beharko da. 2050erako energia sistemaren 100% garbia izan beharko da. Ez dago aitzakirik. Lehen urratsak egin ditugu, baina gehiago egin behar ditugu. Askoz gehiago. Basque Green Deal, garapen inklusiboaren eta jasangarriaren alde. Eusko Jaurlaritza.